Kaixo, arratsaldeon eta ongi etorri gaurko hitzaldi berrira. Udako porrek pasata gero, hementxe gaude berriro ere hitzaldi berriekin. Arratsaldeon Jose Lorenzo. Gaurkoan Google Earthen inguruan hitz egingo dugu pixkat, bai? Hitzaldiaren izenburua hemen ikusten duzun bezala, begiratu lurrari inoiz ez bezala. Google Earth eta Google Voyager. Ez dakit inoiz aplikazio hau ikusi edo erabili izan duzuen, nahiko urte badauzka dagoeneko, baina urteekin gauza berriak sartzen joan dira eta nahiko tresna politia da. Azkenen esan dezagun laburbilduz Google Maps baten antza daukala, Google Mapsen tresna batzuk ere badaude, baina munduan zehar eta munduko tokiak eta gauzak ezagutzeko gauzak errezten dizkigu. Horren dugu. Google Earth, hemen bi aukera esan dezakegu daudela, alde batetik programa instalatu, programa deskargatu dezakegu eta instalatu, programatuakoa da, ez dago arazorik horretarako, eta beste online izango ditzateke, bai edo bai, interneteko kontu bat behar dugu, interneteko konexioa behar dugu, eta online erabilizkero, Gmail kontu bat ere derrigorrezkoa da. Ordenagailuan programa deskargatu instalatzen baldin badugu, kasu horretan ez da derrigorrezkoa Gmail kontu bat, baina online erabili izateko, bai telefonoan, tabletatean edo ordenagailuan berdin dio zein kasuetan online baldin bada, webgune baten bitartez ordenagailuan kasuan eta aplikazio bitartez telefono eta tabletetan, kasu egiten Gmaileko kontua beharrezkoa da. Ez dut aipatu, baina betiko moduan hitzaldietan dudaren bat edo zalantzaren bat izan ezkero idatzi komentarioan atalean eta aldudanean erantzuten saiatuko naiz, izan begiratzen jango naiz komentarioak ea kezkaren bat edo idatzi ez zuten. Googleko aplikazio Google Earth irekitzen dugunean, barratxo bat izango dugu, irudi honetan lurraren eskuialdean agertzen den barra vertikal hori ikusiko duke ikono ezberdinekin, alde batetik hiru marratxoak, aplikazio askotan ikus dezakegun ikonoa, lupa bilatzeko, gero horre, ikono berezi bat, beste kartutxo bat, kokapena, kapak, neurriak, oraintxe ikusiko ditugu pixat atal hauek, Lehenengoa, hiru marratxoarena, menua, edo zena aplikazioetan bezala, hiru marratxoan zpadezkero menu batek izan dugu aukerekin. Lupa, beste edo zena aplikazioetan bezala ere, bilatzeko simbola izaten. Toki bat bilatu, edo planetan toki bat, edo erekin bat, edo bilatu nahi baldin badugu, horrekin egin dezakegu bilaketa. Gero, hirugarren ikono arraro hau, Voyager ikonoa da. Ondoren esplikatuko dizuet zer egin dezakegu atal bakoitzean, Oraingoz ez dut detailerik eman nahi. Bestela aurrera egingo naiz. Gero, aber zer ateratzen zaizun, Voy tener suerte, baietz lehenengoan. Proiektuak, mapa estiloak, Google Mapsen bezala da azkenen, kapa edo mapa ezberdinak ikusteko aukera dauzkagu. Eta gero neurriak hartzeko, puntu batetik bestera, zenbat distantzia dagoen, edo hori bai. Azkenen kasu horretan, erregela batekin egingo bagenu ez ere izan batetik, marra zuzen bat. Gero, puntuak lotzen joan gaitezke, distantziak handitzeko, baina marra zuzenak izaten dira. Eta, hantxe ikusiko dugu. Lehenengo aukeren, bi aukerak ez dago asko ipatu barrik menua, oten dira datuak gordetzeko,
proiektuak gordetzeko eta horrelako gauzak. Bale? Kasu honetan menua oso nahiko laburra da. Bilatu ere ez dago dudarik, bale? Toki bat bilatzeko erabiliko nuke. Eta Voyager aukerara pasako gara. Irudian ikus dezakezun bezala, alde batetik goikaldean irudi bat daukagu, gero erdikaldean barra horizontal batean aukera ezberdin batzuk edo menu bat, eta gero horren azpian, menu horretan aukeratutakoaren arabera, bekaldean aukera ezberdinak izango ditugu. Voyager atal honetan, kategoria ezberdinetan banatzen da, alde batetik natura edo izaera, gero jokoak, geruzak edo kapak, Street View, Google Mapsean ere badaukagu Street View, hau da, muñekotxo naranja bat hor errepidean askatzen dugunean errepideko bista hori nolakoa den ikusteko, hori funtzio hori da Street View. Gero kultura, bidaiak eta hezkuntza, naturan zer ikus dezakegu, lur planetan dauzkagun toki ezberdinak, naturarekin zerikusia dutenak. Orduan, ze proposamen adibidez, sekuentzia acelerada en Google Earth, sekuentzia acelerada Google Earthen, hau da, kronologikoki nolabait ikus dezakegu toki batzutan, urtean zehar, ze aldaketa egon diren eta argazki ezberdinekin ikus dezakegu aldaketa hori. Sekuentzia azeleratu horietako batean. Gero zer gehiago, haitzuloak, planetan zehar daren haitzulo ezberdinak, parke naturalak, Yellowstoneko parke nazionala adibidez, aukera asko daude, hemen gutxi batzuk aipatzen ditugu, baina aukera asko daude. Gero, jokoen atalean ere, nahiko interesgarria da, jokoen zatiaz, baitzak dion bezala jokuak izango ditugu, trivialak adibidez, galdera bat izango dugu, eta hiru aukeren artean aukeratu beharko dugu erantzun zuzen. Adibidez hor irudian ikusten da bezala, galdera bat egin dute, hiru erantzun ezberdin daukagu aukeratzeko, eta bitako bat aukeratu behar dugu. Kasu horretan, irudi horretan, bardikoa izango litzateke erantzun zuzena. Zer gehiago? Informazio gehigarri ematen du erantzun bakoitzean. Erantzun da gero, honen inguruko informazio azalpen txiki bat ematen dugu. Mapako sarbidea, azalpena, mapan ikusten da irudian ere, tokiaren irudian bekaldean kokapena nolabait pixkat erakusten dugu, eta orduan, planetako tokien eta gauzen inguruan ikasteko kuriosoa da behintzat. Gero, seguir la pista de Carmen Sandiego. Carmen Sandiegoren arrastre jarraitu. Hau garai bateko joku bat zan, eta gaur egun bertxo berri bat daude joku honena, eta hemen horren antzeko zer edo berdina da. Joko horretan, Carmen Sandiego lapur bat edo kriminal bat da, eta munduan zehar mugitzen da, eta zuk pistak jarraitzen zeko. Eta galdera bitartez, nolabait munduko toki ezberdinak ezagutzen goaz, eta nahiko joku interesgarri izaten da. Galderak... Jose, zure kasuan zer erabiltzen ari zara? Google Pro hori ordenagailuko programa da. Horraz banda Google Pro ordenagailuko programa da.
Bai, ordenagailuko desberdina, bai, ez dutan naukan. Bat... Bai, ordenagailuko azpikaldean egoten dira irudiak, segun ze gunetan zauden, ikus dezakezu pixkat, argazki ezberdinak eta gero argazki horietan klikatuta eramaten zaitu toki hortara. Kasu hortan Google Pro programan ez dago hori, bale? Hori onlineko bertsioan dago bakarrik, baina gero rutak eta ordenagailuko programan aukera ezberdinak daude. Gauza batzuk berdinak dira, baina programa honetan aukera gehiago daude eta gero horiek bisitatzeko estak ere badaude, baina beste modu batean ikus daitezke. Horrentxe hortan ez goratzen nola ikusten zian, baina bai, ikus daitezke jokuak kenduta okerrez banago, beste guztia badago ezkerreko menu horretan ezkerren hau deman hor barra vertikal horretan menu antzeko bat izaten da. Horren bitartez ikus daitezke gauza batzuk, baina ez dagoena dia jokuak, okerrez banago, beste guztia bai. Galeria, lehen aipatu dutan, nola ditzen zen, sekuentzia azeleratuak, horiek ikus daitezke ordenagailuko bertsioan. Ezkerreko kolumna horretan, kolumna nahiko zabala, ez da irudia lehen ikusi dugun hori bezalakoa, bale? Orden Windowseko kolumna antzeko bat izango da kasu horretan. Okerrez banago, Jose, ez dago aukerarik irudirik bialtzeko, nik dakiala behintzat ez dago. Eta nik beste irudirik ezin izutu jarri. Baina ordenagailuko programan nolabait zati nagusi badukazu, eskubialdea eta erdikaldea hartzen duen esan ezagun, eta gero ezkerraldean kolumna hartzeko bat. Kolumna horretan bi edo hiru zatitan banatzen da, kapak, tokia eskazakit ontxordeko izena goratzen, eta gero bilatzekoa goikaldean. Azkeneko beraldean kapan dagoen horretan, horrekin okerrez banago, ikus daitezke gauz batzuk, bale? Inizenak ez dakit memoriz, eta nik hemen ez daukat, memoriz ez dakit zeizena, bai hori da, places, layers, horietan begiratu, gauza gehienak, jokuak ez, hori zenik hori programa hau erabili izan dut, eta ezamen erabiltzen dut, baina jokuen badakit ez dagoela, edo nik behintzat ez dut inoiz topatu, baina beste guztia horregoten da, bale? Bueno, pixkat aurrera egingo dut. Boiagarren kasu hau ere hor badago menu horretan okerrez banago. Begirat, ondo gauza ez dakit izen berdin haukan, Jose, baina boiagarreko gauza hau ere hortik ere okerrez banago ikus daiteke, bale? Agian ez dana, baina gehiengoan bai. Boiagarreko atal honetan, geruzako atalean, ikus dezakegu alde batetik tsunamiak, ze efektu izan duzten, eta hola. Gero irudiak hiru dimentsiotan, ikusteko nola, bisualki argazki finko bat izan ordez, hiru dimentsioko efektu hori lortuta, perspektiba duta, volumena emateko irudi horri. Eta gero, datu hauen inguruko informazio egarria. Azkenen, saiatzen da nahazten pixkat mapak kontzeptua da Google Mapseko kontzeptu hori informazio ekstra bat ematerekin. Google Mapsen ez daukagu datu hauen informazioa, baizik eta daukaguna da mapa bat, tokia bilatzeko eta punto. Orduan Google Earth hau da Google Maps hartu eta zeo zer gehiago. Zer gehiago, tokien inguruko informazio gehiago, aldiz kasu den tsunamiak bezala,
eta horrelako informazio. Vale? Adibidez, beste hau, Street View, hau lehen esan dizuet. Hau, Street View Google Mapsen ere badaukagu, muñekito izaten da, hor irudian ikusitzak egun marra urdina hori izaten dira errepideak, eta errepide horietan kokatzen dugu muñekito hori eta toki hori ikus dezakegu, bale? Bertan kotxarekin egongo bagina bezala. Kasu honetan Google Earthen zer gehiago daukagu? Informazioa berri bere, bale? Lehiotxo txiki bat, kasu honetan txuria, tokiaren informazioarekin, bale? Orduan, hau Google Mapsen kontzeptu berdina da. Azkenen, hau Google Mapsen eta Google Earthen gauza bera erabilpena esan ez dago, bale? Gero informazio leihalia eta hori, Google Mapsen ez daukagu, baina hemen bai. Hau da, zati asko antzekoak edo antzekoak dira. Zure kasuan, Jose, programa erabilta itxura aldatzen da, zen bai Google Maps eta bai Google Earth onlineko bertsioak diren oso antzekoak dira, baina ordenagailuko bertsio hori desberdina da, estetikoki pixkat aldatzen da, aukera gehiengoak badauzkagu, baina aldatu dugu pixkat aldatzen da. Baina programa horrekin aukera gehiago daude rutak sortzeko, ruta hauetan aldaketak egiteko, internetetik lortutako rutak kargatu eta mapan bertan ikusi izateko, ordenagailuko programa aukera gehiago eskaintzen ditu zentzu horretan, rutakin eta lantzeko. Eta Google Earthen onlineko bertsioa bizkat informazioa lortzeko hortara zuzendua dago gehien bat. Ez dago rutekin beste lan egiteko aukera, baina badago. Orain ikusiko duzue, hemen kulturako atalean, toki eta kultura ezberdinetako informazioa lortu dezakegu, adibide moduan, Erdi Aroko Europa, Bajen bizitza, zientziaren emakume emblematikoak, Da Vinciren arrastoak, pixkat kulturaren inguruko informazioa daukagu, lehen tokien informazioa ematen zegoen, kasu honetan, tokiak bai, baina kulturrekin lotuta nola bai. Gero, bidaiak, toki ezberdinak gomendatzen dizkigu, gomendatu edo erakusten dizkigu, bidaiatzeko moduan, zer dago bertan bisitatzeko, zer den interesgarria eta toki horren inguruko informazio gehiago. Ez bakarrik irudiak, ez bakarrik mapa bat. Akit asko errepegetzen ari, baina eske programa hau Google Maps lotzen du informazioarekin, ez bakarrik mapa moduan edo GPS moduan erabiltzeko, baizik eta mapa hartu eta begiratzen gauden toki horren informazioa ematen digu. Hezkuntzan ere, gauza bera. 11 gai ezagutzeko eta ikasteko kultura orokorra. Kulturako atal ezberdinak ezagutzeko informazioa ematen du. Beti nahiko bisual izaten da dana, testuak, baina irudiekin oinartuak edo bai testua eta irudia bat datoz beti, hau da, zati bat, onlineko zatian eskaxagoa dena, ordenagailuko programa erabilizkero, zati hau askoz potenteagoa izaten da, eta da proiektuak sortzea. Proiektu bat azkenen zer da? Proiektu bat da, egiten dugun lan bat esan zagun. Eta kasu honetan lan hori zer izango da, tokiak bilatu adibidez, eta toki bat gorde, edo ruta bat antolatu eta rutari zure proiektuan gorde. Baina hori, lehenengo proiektua edo tokia bilatzen dugu eta proiektura sartzen dugu, gehitu proiektuari aukerarekin, edo mapan tokiak aukeratzen duzu, horiek sartu, ruta bat osatu, puntu A puntu batetik B puntu batera
bide bat antolatu eta hori proiektu moduan gorde, vale? Aukera horiek hemen egin daitezke, baina ordenagailuko programa erabilezkero zure kasuan bezala, Jose, zati hau askoz potenteagoa izaten da ordenagailuko zati horretan, vale? Adibidez gero trakoiek edo bideoiek ordularian sartzeko edo telefonoan bertan beste aplikazio batzuen bitartez mendian rutak jarraitzeko edo horrelako gauzak adibidez, vale? Aukera asko daitezke, bakoitzen beharren arabera, hau hobeto etortzen da edo ez duzu inoiz erabiltzen, kasuen arabera. Nire kasuan nik erabili izan dut, noizean behin erabiltzen dut, eta hori, toki berriak ezagutzeko ruta bat bilatzen dut, edo ezain, azken gaur egun interneten horrelako rutak edo webunetan topatu ezakegu, ruta hartu dezakegu, deskargatu eta ruta hori Google Earthen kargatzen dugu. Vale? Adibidez, zuk erabiltzen duzun ordenagailuko bertsioa. Vale? Eta gero nolabait horrekin lan egiten dugu. Vale? Gure beharretara moldatzeko. Nahiko gauza basikoak dira, baina Google Maps ez bezala, kasu honetan, informazio pilo bat emango eskainiko dugu, bai irudien aldetik, bai bideoak, bai animazio azeleratu bat bezala argazkiekin, tsunamien adibidez, irudeko dimentsioko irudiekin ere, vale? Informazioko asko emango dizkigu, bai bisualki modu ezberdinekin, bideoekin, argazkiekin eta horrelako gauzekin, eta bai testuen partez, datuak eskainiz, vale? Datak, kultureko informazioa, toki horretako eraikinen edo bisitatu daitezken tokien inguruko informazioa, vale? Orduan, eta gero, ordenagailuko bertsioan ez dagoena jokuak, batez ere umeekin eta erabiltzeko niri nahiko tresnea aproposa eta interesgarri iruditzen zait, bale? Jokuak nahiko trivial moduko bat, Carmen Sandiegoko joku hori, hemen hala ere, ez ditugu aukera guztiak aipatu, bale? Probatzen baldin badituzu ikusiko dizute, aukera asko gehiago daudela, eta hasierako menura etortzen garenean, hemen dauzkagu atal nagusiak, natura, jokoak, geruzak, street view, kultura, bidaiak eta hezkuntza. Baina horietako bakoitza aukeratzen dugunean, gero behekaldean, aukera ezberdinak dauzkagu, eta denak ez dira ez toki berdinak, baina ez dira beti aukeratutako horietako bakoitzak ez dira formatu berdinak. Batzuk animazio bat izango dira, argazkiekin animazio azeleratu bat, adibidez 1900 mendean hasita, gaur egun arte nola aldatu den toki bat, kostaldea, edo horrelako gauzak adibidez, edo Antartika nola aldatu den azken urteetan ere, horren animazio bat ere badago hauen artean, Orduan, gai berdin bat adibidez natura lantzeko, adibide guztiak ez daukate informazio mota berdina erabiltzen aukera guztietan, Kasu batzuetan argazki finkoak izan dira, beste batzuetan bideoren bat, aldatzen joaten dira. Ez daukat beste zer aipatzeko aplikazioen inguruan, batez ere onlineko bertsioa nahiko basikoa delako, zure kasuan Jose ordenagailuko bertsioa erabiltzen baduzu, hor aukera askoz gehiago daude, batez ere mapekin eta lan egiteko, bertatik adibidez mapa zati bat lortu dezakezu gero beste programa batzutan erabilitzateko, irudiko mapak sortzeko, edo, aukera asko daude, danak ezin dizkizuete aipatu danak ezagutzen ez ditualako, ez dut enbeste erabili programa, ordenagailuko bertsioan, baina nahiko interesgarria izaten da denbora pasa bintzat eta toki berriak ezagutzeko eta informazio berria lortzeko oso ondo dagoen aplikazio bat izango da.
Bueno, beste duran bat ez badaukazu, Jose, edo besteak hitzaldian zaudeten besteok dudaren bat daukazue, dudaren bat edo zalantzaren bat izan ezkero idatzi komentarioen atalean mesedez, eta erantzuten saiatuko naiz. Bitartean gogoratzen dizuet, astero izaten dugula hitzaldi bat, iraileko lehenengo hau izango da, gero ostegunean hitzaldi hau bera daukagu, baina gazteleraz, gero hurrengo astean beste bat, hartu harrak gaiorekin oharpen aplikazioak, eta iraileko azkeneko astean metaversoa zer da eta zer eskaintzen du, hori Facebookeneko metaverso den inguruko hitzaldi izango azkenek hori. Eta gero ja hurrengo hilabetekoak, oraindik ez ditugu aipatuko, baina badakizue astero hitzaldi berri bat izango duzuela. Bueno, beste kezkaren ez baukazude, hemen utziko dugu, eta hurrengo hitzaldian ikusta espero dugu, 1000 esker gaurkan hemen ere egoteagatik, eta badakizue edozen momentutan, bai hitzaldi hau edo aurretik egon diren hitzaldi guztiak edozen momentutan Kazetaguneko YouTubeko kanalean topatu itzazkizue, edozen momentutan ikusi ahal izateko, eta hori badakizue behin baino gehiago ikus daitezkela, behar izan ezkero edo zuek ikus dituzuen moduan, Bueno, 1000 esker gauzkan hemen egoteagatik eta hurrengora arte. Agur!